Eguerdion, Santi Bruart eta Josu Muguruza oroitu dituzte gaur Bilbon. Lore eskaintza eta ekitaldia egin dituzte Ametzolan eta Errekalden. Bertan izan da Beñat Zarrabeitia. Santi Bruart eta Josu Muguruza omendu dituzte gaur Bilbon euren erailketen 33 eta 28. urte urrenean. Ametzolan egindako ekitaldian Ane Muguruzak hartu du hitza eta bertan egia osoa jakitea aldarrikatu du eta bide horretik Espainiar estatuari bere erantzunkizunak hartzea eskatu dio. Horretarako erabilitako bortizkeria aitortu dezala eskatu dio eta etorkizunera begira agertoki demokratiko bat eraikitzeko giza eskubide guztien errespetua eskatu du. Arratzaldean sortuk deituta manifestazioa egingo dute Bizkaiko hiriburuan. Giza eskubideen urraketen eta sufrimenduen mapa orokor baten egikaritza beharrezkoa da. Gertatutako guztiaren egiaren aitortzari eta errekonozimenduari egindako ekarpen gisara. Erreparatzeko gertatu dena ezagutzea da giltza. Bestelako gertaerak ere azpimarratu nahi ditugu gaurkoan titularretan. Sanferminetako bortxaketaren inguruko epaiketa aste erabakigarrian sartu da. Goizean biktimaren abokatuak adierazpenak egin ditu, epaitegiaren atarian azpimarratuz neskak bere bizitza berregiteko eskubide osoa daukala, eta ziurtatu du epaiek ez dutela neskaren sare sozialetako argazkia haren kontra egiteko erabiliko. Hain justu, biktimak bere bizitza berregiteko eskubide osoa duela eta jakina bere lekukotza sinestu egiten dutela aldarrikatzeko elkarretaratzeak egin ditu mugimendu feministak asteburuan estatu mailan. Epaiketa ostiralean edo astelenean bukatuko dela iragarri dute. Bestalde, Nafarroako garapen ekonomikorako aurrekontuak 10% igoera izango du. Edurne Senosiainek kontatuko digu xeago zertan iragarriko den hori. Datorren urterako Nafarroako garapen ekonomikorako aurrekontuak aurkeztu dituzte gaur Iruñean. Bere presidente ordeak Manu Ayerdik azaldu duenez, 10% igoera izanen dute aurtengo aurrekontuek. Hain zuzen ere, 223 milioitik 254 milioira pasako dira. Nabarmendu duenez, turismo alorrean eta obra publikoetan izan dira sustatze nagusiak. 9,4 igotzen du, importantea da. Gure lehentasunak argi gelditzen direla proiektu honekin, hor dago berrikuntzaren lehentasuna argi eta garbi, hori argi ikusten da, baita ere turismoarena, baita ere internazionalizazioarena, oso importantea guretzako, nola ez bantantxaren presioa hor mantentzen dugu baita ere, importantea delako. Komertzioan baita ere, ez da diru asko, baino bere atzetik goaz, eta gero, gure errepidea begira, bereziki lehentasuna jartzen dugu konservazioa. Beti pasez, beti arai, oixoa! 25 urte bete ditu Bagerak, Donostiako Euskaltzaleen elkarteak. Lagun artean sortu zuten elkartea hainbat herritarrek 1982ko abenduan eta lagun artean ospatu dute urtemuga asteburuan. Kike Amonarriz eta Olatz Beobide arduratu dira aurkezle lanez, baina dantza, kantua eta antzerkia ere izan dira. Bageraren historian eta Donostiako euskaltzaletasunaren munduan giltzarri izan diren 25 lagun edo iragile omendu dituzte. Ez daitezela aztu, ez daitezela galdu. Elur gainean txorian karinek utzitako arrasto sail ederra bezala. Eta Hego Kurdistango erreferenduma baliogabetu egin du Irakeko Gorenak. Irakeko estatua osatzen duten eskualdeen independentzia debekatzen duen Auzitegi Gorenaren epaia onartu zuen joan den astean Hego Kurdistango gobernuak. Era horretan, Arbilen eta Bagdaden arteko elkarrizketak ahalbidetzeko asmoz. Hala ere, auzitegiak aurrera jarraitu dute prozedurarekin eta irailaren 25ko erreferenduma eta haren ondorioak baliogabetzat jo dituzte, hura konstituzioaren kontrakoa dela iritzita. Hain zuzen ere, Arbilekin hitz egiten hasi eta jarritako zigor ekonomikoak bertan behera uzteko Bagdadek jarritako baldintzetako bat zen erreferendumaren emaitzak baliogabetzarena.
Eta kantu artean hartu zuten Sinn Feineko alderdiko batzarrean Gerry Adamsen iragarpena. Alderdiaren presidentzia utzi egingo du Adamsek datorren urtean. 1983tik da alderdiaren presidente. Lidergoaren zati da aldaketarako unean noiz den jakitea, eta oraintxe da unea, esan zuen Adamsek. Alderdikideen aurrean eta errelebo hartuko dutenei konfiantza osoa erakutsi zien. I've always seen myself as a team player, as a team builder. I have complete confidence in the leaders we have elected this weekend and in the next generation of leaders. And I want to thank everyone who has welcomed me into their homes and communities and have made me part of countless campaigns, countless elections and countless negotiations. And I want to especially thank the people of West Belfast and the people of Louth, including Richard McCauley, for your unswerving support and solidarity. Eta bertsolari txapelketa nagusian, Sustrai Kolina izan da aurrena Amurrioko final aurrekoan, eta Gaztelumendi bigarrena. 700 punturen marra pasadu Kolinak, 701 eskuratuta, eta hurbil geratu zaio Gaztelumendi, 684,5 punturekin. Biak doaz pauso sendoz, abenduaren 17ko bekeko finalera. Final aurrekoak bizi datoz eta Kolinak esan bezala hilabete eder bat daukagu aurretik. Urren arte entzule, ta zilegi bekit, segi nahi izatea, zuen usainetik, pasata Donibane, eta Iruñetik, ez altzaigu faltako, finalik ta bekik, hilabete eder bat daukagu aurretik, hilabete eder bat daukagu aurretik. Atortxurroketa zer pentsatzen dudan, uste dut gauza ederra dela, orain arte beharrezkoa izan dela, oraindik ere beharrezkoa dela, espero dudala aurrerago beharrezkoa ez izatea. Atortxurrokeko kideek dokumental baten bidez erakutsi dute azken edizioko auzolana. Elkarrekin edozer dugu posible izenpetu dute lana eta 6.000 voluntariok lakuntzan bizitakoa biltzen du. Estu, ezin estuago amaitu da lauterdiko finala eta 22 eta 21 irabazi dio Altunak Urrutiko etxeari. Hutsak, ausardia, polemika, oreka, denetik izan da Bilbon jokatu duten finalean. Altunak 9 huts egin ditu eta hala ere txapeldun izan da. Arriskatuz irabazi ditu tantoak eta arriskatuz galdu.